Kaixo, gaur abuztuaren 29 da, astelena, Mai Iturririaren urtebetetzea. Ongetorri magazinera, gaurkoan hizketalditxoa Beñat Lizarra, Euskal Artzain Txakurraren adiskideak elkarteko lehendakariarekin. Eginen dugu izan ere irailaren 3an Euskal Artzain Txakurraren eguna ospatuko dute, eta ikusiko duzue gai aski interesgarria eta ez ezaguna dela, eta bereziko garrantzia eta larritasuna duena gainera. Baina hori baina lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1828ko abuztuaren 29 zen, Portugalek Brasilgo inperioaren independentzia onartu zuen, 1.000.000 libra esterlina ordaintzearen truke. Eta 1830an, Michael Faraday ingelesak dinamoa asmatu zuen. Abuztuaren 29an, baina 1966an, San Franciscon, Estatu Batuetan, The Beatles taldeak bere azken zuzeneko kontzertua egin zuen, Candlestick Parkean 42.500 pertsona bilduz. Eta 2008ko abuztuaren 29an Katrina urakanak sekulako hondamendia eragin zuen New Orleansen, hiriaren 80% urrazpian utziz. 1.600 hildakotik gora Mississippiko estatuan. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Eta Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, Nafarroan zigortutako 780 lagunek espetxea saiestu zuten lan komunitarioaren truke. Herena genero zitalkeriagatik zigortutakoei aplikatu zitzaien eta bertze herena droga arazoengatik zigortutakoei. Neurri alternatiboen zerbitzua gizartearen aldeko 1862 lan kudeatzen. Bertze lerroburu handi batean, Foru Parlamentuak legegintzaldiko azken ikasturteari ekingo dio 15 bat lege egiteke dituela. Argazkian, Uharte Arakilgo Nafarroako Artzain Txakurraren txapelketako irabazle Antonio Alustizaren txiki txakurra artaldea artegiraino zuzentzen du. Eta izenburuan, Alustizak bere leyenda handitu du. Txikirekin bere 20. txapela lortu zuen Artzain Txakurren txapelketan. Berri gehiagotan, hipotekak 1.500 euro garestiagoak izango dira urtean. Eta 98 urte eskatzen dizkiote San Adrianen alaba ordea bortxatzeagatik. Diario de Navarran lerroburu nagusian, gasa Nafarroako etxeetan kontsumitzen duen energiaren 40% da. Familiek eta zerbitzuen sektoreak 100 milioi baino gehiago ordaintzen dituzte gasaren truke urtean. Kontsumoa jaitsi den arren, elektrizitatearena baino handiagoa da. Argazkian, Uharteko Artzain Txakur lehiaketa. Artzainaren bizitza Uharte Arakilera itzultzen da, izenburuan. Gazta erdi irabazleak errekorra utzi du, 4.700 euro. Bertze berri batean, oporretatik eskolara igarotzeko gida atera dute adituek. Gara egunkarian argazki nagusian Mari Jaia erretzen ageri da. Mari Jaiak agur esan die bilbotarrei. Lerroburu handi batean, Ezkio edo Gasteiz, Iruña Euskal Y-arekin lotzeko arazoak. Nafarroa Euskal Y-arekin lotzeak eragin aparta du ingurumenean, gizartean eta ekonomian. Abiadura handiaren aldekoak ez dira aukera merkeenaren artean erabakitzen, edo Gasteiz edo Ezkio itsaso. Berri gehiago, Hondarribiak Boiroko lainopean irabazi du, eta artearen bidez betetako migrazio joan etorria. Azkenik, mendekua eta kolapsoa Afganistango ekonomian. Eta Euskal Herria irratian berri nagusian, Mayorga Ramirezen hitzak ofizialak ala kritikoak izan Nafarroako EAko afiliatuok hauteskundeetan parte hartuko dugu. Ikasturte politikoaren hasiera ekitaldia egin du Donostian Eusko Alkartasuna alderdiko ildo kritikoak. Datozen asteotan, EA barruko barne gatazka demokratikoa konponduko da eta hauteskundetan gure ekarpena egiteko prestatzen ari gara azaldu du Euskal Herria irratian ildo bozeramaile eta EH Bilduko parlamentariak. Eta Iñigo González, herriguneko kideak.
Lokal berrian noiz sartuko garen zehaztea nahi dugu, baina afera luzatzen ari da Barainaingo udala. Azkenik, EH Bilduk Nafarroako banderaren kostuaren aurrean gezurrak eta engainuak salatu ditu. Ikusi dezagun zer moduzko eguraldia gaur eta bihar. Gaur ekaitz giroa nagusi, goiza lasaiagoa izango da, zerua tarteka hodeitsu agertu arren, baina apenas egingo duen euria. Arratsaldean bero hodeiak mardulagoak izango dira eta noizbehinka zaparrada trumoitsuak botako ditu. Baliteke zenbait lekutan zaparrada handiak botatzea, txingorrarekin edo haize bolada gogorrekin batera. Gauean zaparradak desegingo dira eta hodeiak gutxituz joango dira. Iparraldean tenperaturak ildo beretik jarraituko du eta giroa sargoria izango da. Hegoaldean tenperatura maksimoak jaitsiko dira, udakoak izaten jarraituko duten arren. Hego haizea harro, arratsaldean kostaldean mendebaldera alda daiteke. Eta bihar asteartean giroa eguzkitsua izango da, baina arratsaldetik aurrera hodeiak apurka kantauri isurialdeko zerua lainotzen joango dira. Kostaldean termometroak behera egingo dute, baina halere, udako balioak izango ditugu. Hegoaldean ordea zertxobait igoko dira eta 30 graduren muga haize gaindituko da. Barnealdean hego-haizea ibiliko da, mendebaldekoa kostaldean. Arratsaldeak aurrera egiten duen heinean, kostaldetik hegoaldera haizeak ipar osagaira egingo du eta bizitu egingo da. Eta, udan, beti izaten da, urtero bezala, hartzai egunik, Amaiurren adibidez, edo Uharte Arakilen, eta egun horien momentu importante bat hain zuzen ere, hartzai txakur lehiaketa. Eta hor, erabiltzen den txakur, gakoetako bat, edo akaso publikoaren dako ezagunetako bat, izaten da Euskal Hartzai Txakurra. Eta akaso honditzek ez dugu gehiegi ezagutzen, arraza honetaz, baino hor badago, zer solastu, zer eztabaidatu eta zer jakin, eta hain zuzen ere, pixket horretaz gehiago sakontzeko Euskal Hartzai Txakurraren eguna antolatu dute. Irailaren 3an, Lizason, Orgiko basoan hain zuzen ere, eta gaur zortea dugu, Euskal Hartzai Txakurren adiskideen, elkarte horretako lehendakariarekin, Beñat Lizarrarekin egoteko, honetaz guztia solasteko. Arratsaldeon, Beñat. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Beñat, egun hau, Euskal Hartzai Txakurraren eguna, lehenengo aldia antolatzen duzuena? Bai, Orgiko basoan, bai. Egin izan ditu ekintza gehiago eta egun gehiago. Donostian ere, orain dela urte pare bat antolatu genuen, Euskal Hartzai Txakurraren egun bat, baina Orgiko basoan lehenengo aldia. Hartzai Txakurra, halako egun bat egitea, zakurra arraza honi dedikatua, erranen dugu orduan, bigarrena ez, Donostiko hori lehendabizikoa eta Bai, Donostikoa izan zen esperientzia piloto bat, eta orain ondo ateratzela ikusita, Orgiko basoan egiteko aukera ateratzaigu eta tartara bat, ongi ateratzen dena. Kontatuko diguzu orain, eta baita ere egontzate, hain zuzen lehen erraten genuen, artisau, feria ezberdinetan, edo hartzai egun ezberdinetan, hor stand bat ere bai jartzen duzu ez, okerrez banago, pixkete informatzeko guztionen inguruan, Amaiurren uste dut ikusi nizuela, posible? Bai, Amaiurren izan ginen, Uharte Arakilen ere izan gara, eta orain zerbait ezberdina, ez da izango stand bat jartzea informazio emateko, izango egun bat antolatzea Euskal Hartzai Txakurraren inguruan. Eta horren inguruan ekintza ezberdinak antolatu ditugu, beti ere Euskal Hartzai Txakurraren egoera zein den jendeari ezagutarazteko, eta Euskal Hartzai Txakurraren ezaugarriak eta egiteko gai den gauzak erakusteko intentzioarekin. Eta nik uste gerturatzen denak egun polit bat pasatzeko aukera izango dula. Orain kontatuko diguzu hain zuzen ere, zer dagoen egun horretan, baina hori baino lehen Beñat, Euskal Hartzai Txakurraren adiskideak edo elkarte hori, ez dakit pixket nola sortzen da, noiz, zekezkarekin, nola izan zen kontua?
hasiera baten lagun talde bat ginen, Euskal Artzain txakurra genituen, bi alderatakoak. Euskal Artzain txakurrak bi aldera ditu, Iletxu eta Gorbeiakoa, eta, bueno, Euskal Herri guztiko pertsonak juntatzen hasi ginen Euskal Artzain txakurraren inguruan, bakoitza bere aldaerarekin. Eta denbora gehiegi pasa aurretik konturatu ginen Euskal Artzain txakurrak bazuela arazo handi bat, eta zen desagertzeko arriskoan zegoela, gero eta gutxiago ikusten zela, urte batzuetatik ona asko gutxitu zela, eta, bueno, erabaki genuen zerbait egin nahi genula, ezta? Eta, bueno, gaur egungo bizio honetan zerbait egin nahi badezu serioa, konturatu ginen lagun talde bat izaterekin zula balio. Eta elkarte bat sortu ezkero, errezagoa izango zela guk egin nahi genuena aurrera ematea, eta horixe egin genuen. Pixkana estatuto batu sortu genituen, papeleo guztia aurrera eraman genuen, eta elkarte bat sortu genuen. Hasieran lagun talde batena, esan dizuten bezala, dozena bat pertsona izango ginen, baina gaur da eguna 56 bazkide gerana, hasierako proiektu txiki hura handi bihurtzen ari da. Euskal Herriko Unibertsitatearekin ere badugu proiektu handi bat, EATG proiektua izena duna, Euskal Artzain txakurrari buruzko lehenengo azterketa genetikoa dena. Eta, bueno, ikerketa horren helburua da, Euskal Artzain txakurrak izan ditzakeen arazo genetikoak eta endogamia saihestea. Gutxi ditugun momentutik, jakin behar delako, zein txakur, zeinekin gurutzatu daiteken, endogamia maila txikin izateko, eta baita ere, aldi berean, izan ditazketen gaixotasun horiek ekiditeko. Orduan, bueno, hasierako proiektura esan duten bezala, pixkana handi bihurtzen ari zaigu, eta mentxe gabiltza. Egunez egun, gauza berriak asmatzen. Hoi da, ibilbide ederra beraz. Aipatzen zenuen kontu hau, behinat endogamia horrek sortzen dituen arazoak, hori da Euskal Artzain txakurrarena nolabait ere berezkoa, bereizia den arazo bat, edo da orokorrean akaso arraza baten, buru gehiegi ez daudenean, beti daude halako arazoak, edo orokorrean, azkenean beti zure barrilearekin gurutzatzen badituzu, igual hor sortzen dira arrazoak, edo nondik dator problematika? Bueno, hasiera baten esaten dizuten bezala, preokupazio hori genuen, endogamia maila zemuzkoa izango zen, baditugu inguruko arrazak, Pirineotako mastina izan daiteken bezala, endogamia arazoiek bazituna, eta esaten genuen, begiratu nahi dugu Euskal Artzain txakurrak ze arazo izan ditzaken. Ez genekien seguru arazo hori bazuen edo ez. Genekien zen, ale kopurua txikia zela, eta genuken susmoa zen endogamia hori egon zitekela. Ikerketa hau egitea. Orain ditugun datuen arabera, lehenengo ikerketen arabera, badirudi Euskal Artzain txakurrak oraindik ez duela arazo hori pairatzen. Endogamia arazo hori oraindik txikia dela, eta oraindik garaiz harrapatu dugula. Eta hemendik aurrera gauza kontu egiten baditugu, endogamia arazo hori ez dela egongo. Baina, nik uste dut ondo dagoela garaiz harrapatu izana ere, esaten zuten bezala, arazo hori ekiditeko. Beste araza batzuk, kopuru txikia duten beste araza batzuk, pairatu duten arazoa baita. Eta arazoi, gero zer da, nolabait ere endogamia dagoenean, ematen direla, mutazio genetiko batzuk ez desiragarriak edo, eta nolabait ere kronifikatzen dago arazo bat ez dena nolabait ere fisiologikoki ontan. Endogamiak arazo bat baino gehiago ekartzen ditu. Alde batetik egon daitezke gaixotasun genetikoak, endogamia horrek sor ditzaken gaixotasun genetikoak. Eta beste aldetik dago, dauden aleek, antzutasuna ere izatere iritsi daitezkela. Horrek esan nahi du, beraien kabuz prokreatzeko eta birsortzeko gai ez direla. Gizakeren laguntzarekin ez bada. Orduan, irutzen zaigu puntu hortaraino ez tegula iritsi behar,
eta hori moztutzea zen helburua, arazo larria izan aurretik, eta badirudi Euskal Herriko Unibertsitateak esan digunez, aurreneko ikerketen arabera, arazo hori oraindik ez dela larria, eta bideratu daitekeela plangintza on batekin, beraz, alde horretatik nik uste zortea izan dugula eta garaiz ibili garela. Zeren behinat, erraten duzu, arazoi bertze arraza batzuetan bai gertatzen dela, hoi ja dagoela arazoia zen dogamia. Azkenean, esan dizutena, ezta? Araza batek alde gutxi dituenean, variabilidade genetikoa ez da handia izaten, eta gurutzaketak izaten badira familia artekoekin edo gertukoekin, gurasoak seme-alabekin edo ilobekin, azkenean endogamia horretan, errueda horretan sartzen hasten zera, eta pixkana hortatik ateratzea zaila izaten da, aldeko purua ez bada onditzen, eta kontu pixka bat ez bada onditzen gurutzaketa horiek egiteko garaia. Karo, nik uste garrantzitsua da kontuan izatea, zeren erraten dugunean arraza bat arrisku egoeran dagoenean, espezie bat, normalki izaten da 1000 aletik behi dagoenean edo alako zerbait ez. Baina, karo, ez da bakarrik nolabait ere, baldin badituzu 800 ale galtz horitik hurbil zaudela, 800 bakarrik dituzulako, baizik eta, karo, guti izaterakoan, ere arazo gehiago sortzen direla, ez? Hoi da bakarrik, ez da bakarrik nolabait ere kopurua kuantitatiboki, baizik eta gero kualitatiboki sortzen dituen arazoak, nolabait. Hori da, azkenean da esan dizutena. 500 ale horiek, badira genetikoki gertukoak, eta ez badezu kontu pixka bat edukitzen, genetikoki urrutien daudenak gurutzatzeko, azkenean arazo horiek bikoizten joten dira, eta denborarekin gero eta larriago bihurtzen dira. Artzai xakurra, bainat, Euskal Artzai xakurra, gaur zenbat aleta solasten ari gara, eta pixken nola izan da evoluzioa azken urtetan? Ziur ez dakigu zenbat ale izango diran, baserrietan eta Euskal Artzai txakurra oso txakur rurala esango dugu, oso baserrietan eta asko dagoena, eta ez daude denak ere kontabilizatuta, ez da zenso zehatz bat egin, ez delako erresa. Baina, zensoa eginda daudenen txakurren artean, esan dezakegu, bi aldaeren artean 500 bat txakur edo izango direla. Eta azkeneko urteetan, gainera berantzuan zenbaki da. Bi aldaereak... Ezagit, adibidez... Esan. Bai, bota bainat. Ez, esaten nuen, gainera bi aldaeren egoera ere ezberdina dela. Gorbeiakoa, esan dezakegu, pixka bat hobeto dagoela. Iletsuaren egoera larriagoa da, ale gutxiago daudelako gorbeiakoan baino. Baina, biak bi aldaerak daude egoera nahiko txarrean. Bere aldiz puntu honena, Artzai xakurrarena, pentsatzen dut izanen dela historikoki, ez, orokorrean, hemen izan dela zakur bat, arruntena, ez, gehien egon dena. Gainbera nagusia zer hasten da, gutxi gora bera joan den mendeko 2. erditik aitzinera, 80. markadatik, hortik gutxi gora bera igual. Ez da faktore bat bakarrik izan egoera hori ere egin duna. Azkenean, Euskal Artzain txakurra baserritarrek erabili duten eta artzainek erabili duten txakur bat izan da. Orain arte mantendu baserritar eta artzainengatik izan da. Eta baserritar eta artzainen beherakabak kanpoko arrazak ekartzeak eta beste faktore gehiago ere izango ziren, mobak ere sartzen dira hor. Azkenean eragin du pixkana Euskal Artzain txakurra baztertzen joatea eta gaur gauden egoera honetara iristea. Nola baitere, nekazaritzarekin lotua, ez azta abeltzaintzarekin, tartzaintzarekin lotua, mundu hori gainberan joaten bada, haren eskutik Artzai xakurra ere. Hori da. Gaur egun lortzen ari gera Euskal Artzain txakurra pisoetan ere bizitzea, ez da? Oso txakur egokia baita pisoetan bizitzeko ere. Beti pentsatu izan da Euskal Artzain txakurra oso txakur urduri dela, aktibitate asko behar duena, eta bai noski, beste txakur edozein txakurrek bezala, kanpoan dabilenean, txakur aktiboa da, baina etxean dagoenean esan behar dago txakur lasaia dela, eta ez dela txakur bat arazoak ematen dituena bere aktibitate maila horregatik edo, ez?
Eta orduan, bueno, da, Izatez, behinat, txakur bat ondo moldatu dena bizitza urbano hortara, ezta? Horrek ez du esan nahi, baserrietan eta galtzen utzi behar dugunik. Azkenean Euskal Artzain txakurra, izenak berak dion bezala, artzain txakurra da, eta saiatu behar gera, eta lortu behar dugu, Euskal Artzain txakurra izaten, eta artzantzarako biderautako txakur bat izaten jarraitzeko, ezta? nola baitere hori da bere habitata, baina, karo, horretara bakarri mugatzen bagara, ez, mundu erabat urbano batean, pues, karo, da pixke firma sententzia, ez, horrek ostaz ere behar duzue, pentsatzen dut baina, eta zuek insistitzen duzue diskurso horretan, ez, pixuetan ere egoten aldire bikain. Bai, beti, azoketan eta etortzen den jendeari ere beti izaten diogu. Pixoetan eta egoteko zakur egokiak direla, nagusiari oso leialak, nagusiari itxatxita ibiltzen direnak, umeekin ere oso gozoak, nik etxean 2 ume ditut eta txakurrekin bakarrik usteko ez dauket inongo arazorik, badakit txakurrek ez ditela zer egingo, oso gozoak direlako umeekin. Eta esan zuten bezala, hartzantzako zakur bada, baina mundu urbanora ere oso ondo egokitu dena, eta ez mundu urbanora bakarrik. Hartzantzatik kanpo, hilaren 3an jendeak ikusteko aukera izango duen moduan, beste modalidade batzuetan ere ondo moldatzen den txakur bada, ez bakarrik hartzantzan. Daude boilur bilaketan aritzen diren txakurrak, daude dantzak egiten dituzten txakurrak, hartzantzakoak noski, badaude pertsonak bilatzen dituzten Euskal Artzain txakurrak ere, azkenean txakur azkar bada, oso bizkorra eta ikasteko erreztasuna duena. Egoskorra ere bai pixka bat, batzuetan, baina hori uste dut euskalduna izatearen barruan sartzen dela, baina edozein egoratara moldatzen den zakur bat da. Euskaldunak berak bezala, ez, arratutela nahiko zurruna garela, baina gero reggaetoia dantzaten ere, nik ikusi dute Euskaldun handiz, pues, artzain txakurrarekin berdin, ez? Antekotasun handia dugu izateko era. Erran beharra dut, hain zuzen ere, aurreko astean izan genuela Platoan hemen, okerrez banago, Jorge Oteizaren txakurra, bera artzain txakur lehiaketetan ibiltzen dela, eta okerrez banago Gorbei aldaerako Euskal artzain txakur bat du, eta hemen Platoan egon zen, eta lehenengo aldia ikusten nola nik telebistan hemen Platoan txakur bat, ez zuen txintik ere erran, eta hemen egon zen. Ez dakit nik hainbertze zakur egonen diren hortako gaitasun. Esan dizudan moduan, egoera guztietara moldatzen dira, eta lasai egon behar dutenean, lasai egoteko inongo arazorik ez dute, Jorgeren txakurrak ondo erakutsi zizuen moduan. Bainat, izaerari dagokionez, ez dakit zerbait erraten aldi guztu, nolako txakurra da Euskal Artzain txakurra? Ez dakit, adimentsua da, inteligentea, fidela, zer azpimarratzen alda? Bai, lehen esan dizuten bezala pixkat, da oso txakur inteligentea, gauzak oso azkar ikasten dituena, pixkat buru gogorra batzuetan, baina, ondo etortzen da, batzuetan buru gogorra izatea, batez ere lanerako. Oso gozo umeekin, oso leiala nagusiari, pixka bat territoriala ere izan daiteke, baina, hori azkenean urteetan baserrietan egin duen lanaren parte da, ez? Baserrian zegoenean, etxean ingurua zaintzeko lana izaten zuen, eta hori oraindik ere mantentzen du. Baina ez da txakur bat, territoriala izanagatik ez da txakur agresibo bat, edo hozka errez egingo duen txakur bat. Da txakur bat, esan dizutena, jendea ikusten duenean, jende arrotza etxe inguruan, zaunka egingo dio, abisatu egingo dio, baina ez da txakur bat agresibitate arazoak dituna. Eta gero, hori, txakur leiala, bi aldaera daude? Bi aldera daude, bai. Alde batetik dago iletxoa. Hori da, bainat. Eta hor ere, zimatzen da, izaera ezberdintasunak, Gorbeiakoa eta iletxoaren artean? Ez pentsa, izaeraz bai iletxoa eta bai Gorbeiakoa izaera berdintxua dute. Gehiago antzematen zaie ezberdintasuna, kanpoko itxuran, ez da? Kanpoko itxura begiratzen badiegu, oso ezberdina dira. Baina izaeraz nik uste biak ere ambiente berdinan ibilitakoak dira, biak ere hartzantza munduan, eta nik uste azkenean izakera berdina daukotela.
Ze puntutaraino behinat erraten alda Euskal Artzai Zakurra euskalduna dela? Ezagit, nik ez baitut ezagutzen, horrek erran nahi du bakarrik hemen Euskal Herriko eremuan kokatzen den arraza bat dela, bertze toki batzuetan ere aurkitzen da, hemen etxekotua da, ezagit, ze zentzutan erraten da euskal dela? Bueno, Euskal Artzain Txakurra izena, arraza bera ofizializatu zen garaian emandako izen bada. Horren aurretik izen lekuaren arabera izen ezberdin ez ezagutzen den, izan Ardi Txakurra, izan Xumix, hor Nafarraldean, bueno, azkenean toki bakoitzak bere deitzeko modua izan du, ezta? Gero Eusko Jaurlaritza izan zen, Euskal Gobernua izan zen arraza moduan ofizializatu zuena, eta orduan Euskal Artzain Txakurra izena eman zioten. Baina, bueno, hor atzetik bazen, txakur mota bat, gaur egun Euskal Artzain Txakurra ditzen dioguna, Euskal Herrian oso ugaria zena, eta baita Nafarroan ere. Eta, bueno, erakizuten zerbait egin hartala, eta beste Euskal Arraza askorekin egin zuten bezala, txakurrarekin ere bide hori egin zuten. Gero sartzen bagera, noiztik izan daitekeen edo euskalduna den edo ez den, bueno, hor badaude aztarnategi ezberdinak, Marizulokoa izan daiteke, Errailakoa izan daiteke, azaldu direnak txakurren ezurdurak, eta esaten da Euskal Artzain Txakurrarenak direla, nik ez dakitala direna da ez, baina dakiten pertsonek hala diote, txakurrarenak direla, eta Euskal Artzain Txakurraren ezurdurarekin bat datozela. Orduan, bueno, izan edo ez, gu historia horrekin gaude, badakigu Artzantzak Euskal Herrian ze historia duen, eta bueno, pentsatzen dugu, hala esaten duten ederako ezur horiek aztertu dituztenak, hala izango dela. Eta gero, behinat, bi aldaera daude, Gorbeiako ailetxoa erraten genuen bezala, eta erraten duzu, gainera nahiko, fisikoki bentsat, nahiko ezberdinak direla, eta orduan zer dute komunean, ezagit, nola bitere genetikoki badakigu arraza berdinekoak direla, edo nola... Zergatik esartzen dire boltera? Eusko Jaurlaritzak arraza egin zuenean bi aldaerak arraza beraren parte zirela esan zuen. Gu horrekin ez gaude oso ados, ikusten dugulako itxuraz, kanpoko itxurarekin ez dagoetela inongo berdintasunik. Eta, bueno, guretzako bi arraza ezberdin izango lirateke, baina, bueno, arraza beraren parte dira, eta arraza beraren parte diren momentutik, horrela tratatu behar dira, ezta? Bai eskatzen duguna eta bai saiatzen garena da, bi aldaerak ez gurutzatzea beraien artean. Orain urte batzuk hori arazo bat izan da, biak arraza beraren parte izate horrek eragin du bi aldaerak gurutzatzea, eta bi aldaeren ezaugarriak galtzen joatea, ezta? Bakoitzak bere ezaugarriak ditu eta ezaugarri horiek galtzen joan dira. Gaur egun horrekin nahiko zurrunak era, asko esaten dugu, txakur jabe eta asko esaten diegu ez direla gurutzatu behar, txakur aldaera bakoitzak bere ezaugarriak dituela eta ezaugarri horiek gordeko badituzte, txakur iletxoekin gurutzatu behar direla eta gorbeiakoekin, eta horrela dituzten ezaugarriak mantendu. Behinat, hau akaso filosofadetan sartzea da, baina, karo, norbaitek errango du jode, baina hori purismo kontu bat da. Zergatik nahi duzu arraza mantendu bere, ez dakit, bere purotasun horretan, bere 8 abizen euskaldunekin, zergatik ez gurutzatu, bueno, izango dituzte euskalurgarri berriak, baina, ez da txakur txarrago izan, zergatik arrazakeria hori, errango du norbait. Bueno, hori azkenen, jendeak galdetzen digun gauza da, ez? Bueno, ez da gehiago purutasuna, edo gehiago da, dira zakur batzuk urteetan, mendeetan esango dugu, ez urteetan, mendeetan, horrela, artzainek horrela aukeratu dituztenak, horrela aukeratu baituzte ezaugarri horiekin zerbaitegatik izan da, ez da izan gustu kontuengatik, azkenean, laneko txakurrak izan dira, eta laneko txakurrak dira momentutik, aukeraketa ere lanerako duten gaitasunaren araberako izan da. Orduan iruditzen zaigu, horrela
aukeratu badituzte horrela mantendu behar direla, ez? Guk ez dugu esaten beste txakur batzuk baino hobeak direnik, mestizoak izan daitezken txakurrak baino hobeagoak direnik, ez? Inongo momentuan ez da hori guk esandako gauzat izan. Baina, bueno, azkenean, arraza hauek, aukeratuak izan diren arraza hauek, urteetan zehar, esan dizuten bezala, ezaugarri batzuk izan dituzte, bere ingurura moldatuak egoten dira, ez ditu gaixotasun izaten, inguru giroan egon daitezken baldintza ezberdinak oso ondo aguantatzen dituzte. Iletua adibidez pentsatzen adibidez aldaera iletsua pentsatzen dut eguraldi kaskarrera eta nahiko ongi moldatua dagoela, ezagik pixket ardilatsaren itxura badu ere txakurronek. Bai, azkenean Euskal Herrian ze eguraldi, bueno, Nafarroa egoan edo Euskal Herri iparrean ez da berdina, baina badakigu zer eguraldi dituzten, kontraste handikoa, udaran nahiko bero, neguan hotz, goi mendietara guten bazara oraindik diferentzia handiagoa da. Azkenen dira txakur batzuk, adibidez euri asko egiten badu, bustitzen ez direla. Badute gainetik ile mota bat, baina azpitik badute beste ile mota bat, impermeablea dena, eta laguntzen diena euri hori ez azaleraino iristen eta bero mantentzen. Adibidea jartzegatik, beste txakur batzuk izan daitezke ile motzekoak eta euria egiten duenean, ezurretaraino bustitzen direnak, ezta? Claro. Horiek dira, ezaugarri horiek dira gordena ditugunak, ezta? Azkenean ingurura moldatuta daudelako eta ingurura moldatuta egoteak, zakur horiek pairatu ditzazketen arazo asko ekiditen dituztelako, ezta? Bai, ingurura egokitua, eta hori gainera nik uste dut etorkizunean, pentsatzen dut, gero eta importanteago izanen dela, zeren badakigu, mundu hau orain arte izan dena akitzen ari da, kontu hau aldatzen ari da, ez? Bioaniztasunaren krisia dela, eguraldiak ere muturrera joaten ari dira, ezagitez, guzti hau aldatzen ari da, eta hor, izatea txakur bat, bere ingurura ongi egokitua dagoen, eta zukaratu zen bezala, ez, gaixotasun gutiago izaten aldituena, eta baita ere gertatzen den bezala, bertze landare batzuetan, edo Pirinear behiaren arrazarekin, eta ez, nola baitere, hori, baduten bertutea da, egokituta daudela, eta ingenieritza transgeniko gehiegi egin beharrik gabe, nola baitere, laborategian egin beharko litzatekena, hau mendetan egin da, eta hori da, nola baiteko altxor bizi bat, ez? Hori da. Zuk esan bezala, mendetan baserritarrek eta hartzainek egin duten lan bat, genetikaz asko ez zuten jakingo, baina bai ingurura zein animalia hauekin moldatzen ziren eta arazo gutxien ematen zituen, horren arabera aukerak eta egiten joan ziren, eta gaur egun ditugun euskal arrazak, horren arabera aukeratutako eta lortutako arrazak dira, ezta? Orduan zuk esan duzun bezala, altxor txiki batzuk dira, eta nik uste altxor horiek gorde behar direla. Ez altxorra direlako bakarrik, baita euskal kulturaren parte direlako ere. Azkenean, hainbeste urtetan, hainbeste mendetan, gurekin egon den arraza bat, nik uste kulturaren parte ere badela, euskaldunak eta hartzainak badakigu ze lotura dugun, eta nik uste kulturaren parte ere badela ja, eta kulturalki ere, ez animaliengatik bakarrik, kulturalki ere nik uste gorde beharreko gauza bat dela, eta. Beñat, gitarrauean sartu baino lehen azkeneko galdera bat. Lortu nahi bada hauetako buru bat, ale bat, garestiak dire, adibidez, erosteko? Bueno, hor sartzen da, kume horiek dituenaren nahia, ezta? Baina beti izan da arraza bat, baserritarrek beraien artean trukean aldatu dituztena, ezta? Batek txakurkume batzuk zituen, beste batek beste txakurkume batzuk, eta odol berritzearen, baserritarrek horretaz ere baitzekiten, odol berritze hori emateko, txakurkumeak batak besteari hartzen zizkion, ezta? Eta etzen diru truke izaten askotan izaten zen, esaten zituen, trukea.
Eta gaur egun, gaur egun ere bilatu ditzakezu oparitzen dituztenak, bilatu ditzakezu saltzen dituztenak, beraiei sortu dizkien gastuen arabera, bai izan txipak, bai txertoak, haude beste batzuk horrekin ere negozio egina izaten dutenak, baina hor ja norbanakoaren izakera sartzen da, ezta? Baina ez da txakur bat galesti saltzen direnak ere, ez da txakur bat galestiki saltzen dena. Eta bai daukagun arazoa lortzeko bide horretan, gaur egun kumaldi gutxi dituen arazoa dela. Eta lortu nahi duenak, nik eskatuko nieke, askotan konturatzen gara norbaitek eskatzen digula txakurkume bat, ea bilatuko diogun, eta pazientziarik ez edukitzeagatik azkenean hartzen duela edozein gauza, ezta? Arrazako txakur bat nahi izan, eta azkenean hartzen du beste arraza bat, edo beste txakur mota bat, ezta? Bai eskatuko nioke arraza nahi duen jendeari pazientzia pixkat izatea, agian hilabetean ez zaiatako, 6 hilabetean ere ez, baina lehenago edo geroago aterako da kumaldiren bat, beraientzako balioko duena, eta balin badaude kontzientzia duta arraza nahi dutela eta arraza honi lagundu nahi diotela, eskatuko nieke pazientzia pixka bat edukitzea, kumaldi gutxi dituen arraza bat delako, ez da arraza bat komertziala, kantidade handietan izan beste arraza ezagun batzuk izan daitezken bezala, ez? Pastor alemana edo beste arraza ezagun hauek, azkenean granjak, txakur granjak daude arraza horiek kumatzen dituztena, ez da Euskal Artzain Txakurraren kasua. Euskal Artzain Txakurraren azketa normalean partikularrek egiten duten lan edo baserritarrek, edo norbanakoek, eta ez da txakur komertzial bat, orduan pazientzia pixkat izan behar da bilatzeko orduan. Baina... Baloratu duzue, noizbait ere orain aipatu duzula, bertzen modu hori erabiltzea, nolabaiteko txakur granjak egitea eta modu industrial batean erranen dugu bir produkzio hori bilatzea. Ez, gainera gauza bat ekidin nahi deuna, da modelo bat etzaiguna bat ere gustatzen, iruditzen zaigu txakurren osasuna ere eta ongizatea ez dela errespetatzen modelo horrekin, eta da modelo bat ez deguna guretzako egin nahi, inondik ere. Esan dizuten agatik ez, azkenean delako txakur bat, gurea dena, kulturaren parte sentitzen duguna, eta ez zaigu iruditzen izan behar duela arraza bat komertziala eta negozio egiteko arraza bat. Ez izan behar du txakur bat mantendu behar duguna geurea delako, baina ez duguna eta litzaiuke gustatuko mundu ilun horretan sartzea, ezta? Beraz, baina erraten genuen bezala, norbaitek alare alako txakur bat nahi izango balu, Euskal Artzain Txakurren adiskideekin kontaktuan jartzea, adibidez, modu on bat izan daiteke, ez, lortzeko? Bai, guk ez ditugu txakurrak saltzen, baina bai egiten duguna da, txakurkumeak dituztenak eta txakurrak bilatzen ari direnak kontaktuan jarri, ezta? Egiten dugu, azkenean, tarteko agente baten lana, ezta? Guk ez dugu saltzen, baina, saldu nahi dituztenak edo txakur horiek eman nahi dituztenak gurekin kontaktuan jartzen dira eta erosi nahi dituztenak ere bai. Eta bakoitzak nahi duenaren arabera, elkarrekin kontaktuan jartzen ditugu eta gero hortik aurrera egiten duten tratua edo nola izango den truke hori, beraiek adosten duten gauza izaten da. Baina, solas eta solas, azkenean hemen denbora joan zaigu, gustora solasean, gitaraua, iraiaren 3an, motzean abertzaren gai errateko zerra aurkituko dugun egun horretan. Esan dizuten bezala, ekitaldi ezberdinak prestatu ditugu, egun guztian zehar. Ekitaldiak goizeko 10etan hasteko asmoa dugu, aurkezpen Euskal Artzain Txakurrari buruzko aurkezpen txiki batekin. Gertaratzen denak jakin dezan zein diren Euskal Artzain Txakurraren ezaugarriak eta ze arazo duen. Gero 11etan izango dugu mantrailin erakusketa bat. Mantrailin hori ez dakinarentzako esango nuke dela arrasto txakur erakusketa bat. Eta kasu honetan izango da pertsonen bilaketa erakustaldi bat. 11:20
dantza eta agility mix bat egingo duen txakur bat daukagu, iletsu bat. Eta, bueno, nik uste baita ere, ohituta ez gauden, Euskal Artzain txakurrak ikustera ohituta ez gauden ekintza bat dela, eta, bueno, ondo egongo dela. Gero, 12ak hogei gutxian izango dugu boilur bilaketa erakustaldi bat, baita ere, hortara dedikatzen den mutil batekin, eta 3 izeneko gorbeiako batekin. Gero 12etan horren jarraian ipuin kontaketa bat izango dugu, ipuin kontaketa hori ere izango da Euskal Artzain txakurraren inguruan, edo Euskal Artzain txakurrarekin zer ikusia duna. Eta gero horren jarraian, 1:20 gutxian izango dugu hartantza erakusketa. Ohituena txakurra hau ikustera ohituena gauden ariketa izango da, baina bueno, izango ditugu 3 artzain, Joseba Dimatik, Aitor Tato Ataundik eta Jorge Otzeita zuk esan duzun bezala lenguan hor esantzen dutela. Bakoitza etorriko da txakur batekin, Joseba etorriko da Dimatik iletsu batekin, eta Aitor Tato eta Jorge Otzeita etorriko dira gorbeiako batekin. Eta, bueno, egingo ditute, erakustaldi bat, beraien eguneroko lanean, ze lan egiten dituzten txakur horiekin. Txakur batzuk gazteak dira, beste batzuk helduagoak eta ardietan arituagoak, eta, bueno, bakoitzak dakiena erakutsiko dituzta. Hori pasata bazkaritxo bat egingo dugu, gerturatzen garenen artean. Bai esan behar dugu bazkaria bakoitzak bere etxetik eraman beharko dela. Daukagun lehortearen arazoagatik, orgiko basoan ez dago, debekatua dago barbakoak eta egitea, eta, bueno, eskertuko genuke, bakoitzak bere etxetik jana ematea, eta handenak batera, bazkalduko dugu, baina, bueno, ardura pixkati izan behar dugu horrekin. Lehortea dugulako, eta barbakoak eta ezingo direlako piztu. Eta gero atxaldean, eta hau umei gehien gustatuko zaien ekitaldi izango da, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen emanaldi bat izango dugu, arratsaldeko 6etan, eta Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek ere, Euskal Artzain txakurrari buruz umei azalpentxo bat emango die, umeak ere kostiente izan daitezen ze arazo dagoen, eta gero saritxo bat ere emango dute, eta, bueno, nik uste egun polita izango dela, eta pixka bat denetik ikusteko aukera izango dugula, orgi bezalako toki polit baten, ezta? Beñat Lizarra, Euskal Artzain txakurren adiskideen elkartekoak, lehendakariak kasu honetan erratatzen bezala, Euskal Artzain txakurraren eguna, irailaren 3an, orgiko basoan, Lizason, egun borobila, zuzen ere arraza hau pixkat hobe ezagutzeko, bere abilezia ezberdinak ere pixeta tipikoak ikusteko, eta ea halako pausotxoekin bainat lortzen dugun arraza hau berriro ere nolabait ere lehen lerroan jartzea, bere zentralidadea eta bere presentzia berreskuratzea. Baina Lizarra, erran bezala, adiskideen elkarteko kidea, mila esker handiz gurean gaur egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoainen, irailetik aurrera, Adazenek pertsona helduentzako doako tailerrak eskainiko ditu. Neuroestimulaziorako jarduerak eta jarduera fisiko motorrak egonen dira haien artean. Gainera doako garraio zerbitzua egonen da. Baitere gaztelaniazko eta hasierako irakaskuntzetako eskolak 2022-2023 ikasturterako xehetasunen informazioa eskaini du web orrian Antsoaingo udalak. Eta Iruñean udalak 2022-2023 ikasturterako martxan izeneko programa eskainiko du. 65 urtetik gorako pertsonen osasuna hobetzeko jarduera fisikoarekin eta memorialarekin. Plazak izen emate urrenkeraren arabera esleituko dira eta gaur zabaltzen da izen emateko aukera hain zuzen ere.
Eta gazteen etxeko egunero plan bat zikloak bere azken 3 saioak eskainiko ditu aste honetan. Rapa eta poesia, sabeldantza eta eskulanak. Asteazkenean itxiko da, uztailetik aurrera, 14 eta 30 urte bitarteko gazteentzako 31 aisialdi jarduera garatu dituen programazioa. Azkenik datorren astean hasiko dira Labriteko ardatz jasangarria jarraituko duten lanak, frontoiak hasi eta Ahumadako dukearen kalerainoko elkarguneraino. Lanak Labrit pilotalekuaren ondoko aparkalekua berregituratuz hasiko dira. Aparkaleku horretatik bizikleta erreia zuhaitz espaloiarekin paraleloan igaroko da. Hauxen dena gaurkoz, magazinean, bihar ere, asteartean hemen izanen gaituzue beti bezala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.